ongi etorriak izan 2017 urte honetako Bizkaiko traineru txapelketara. Bigarren txandan barritz, lehenengo kaletik Deustugoko traineru egongo erremutan. Bigarren kaletik etxeko mutilak, Legitzarrako mutilak, eta laugarren kaletik Itsasoko ama. Bigarren txanda hau beraz balizokua da. Lehenengo kaletik Deustuko tomate daukau erremutan. ARC bat ligan Deustugarrak bosgarren postuan dagoz 48 puntugaz. Eta aurtenguan entrenatzailea estrenatzen dabe. Jon Elortegi txapaz da euron entrenatzailea. Barrikako arraunlaria, Bermion, Castro, Narkoten eta hainbat taldetan ibiltzakua. Eta patroi lanetan Cristian Garma dabe, Deustugarrak. Hirugarren kaletik etxeko mutila daukaguz, Legitzarra. ARC bat ligan hirugarren postuan dagoz mutilak, 52 puntugaz. Entrenatzailea urtez jarraian Ozer Talda Jondarri Bitxarra da. Patroia hainbat eta hainbat urtetez Iñaki Goikoetxea Zagua. Eta etxeko taldeak Bizkaiko txapelketa bat dauko irabazitza 2000 urtean irabazitzaku. Eta ganera aurten arraun taldeak 40 urte hurrena ospatzen dau. Eta laugarren kaletik Itsasoko ama daukagu, bigarren postuan dago Santurtziarrak ARC bat ligan 74 puntua. Eta honete aurten entrenatzaile barritza dauke, Iker Zapata Bermiotarra da Santurtziarren entrenatzailea. Hainbat urtetan Bermion eta Castro ibilitzakua. Eta euron patroi lanetako Asier Zurinaga dabe. Santurtziarrak 9 Bizkaiko txapelketa daukez, azkana 1985 urtean irabazitzakua. Eta azteko txandako azkan denporte badaukaguz eskuartza. Lehenengo kaletik, Portugaletek, 21, bigarren kaletik, Lutxanak, 22, 49, eta laugarren kaletik, Garkotek, 21, 10. Tenemos los tiempos finales de la primera tanda. Por la calle 1, Portugalete, 21, 39, 38. Por la calle 2, Luchana, 22, 49, 59. Y por la calle 4, Arcote, 21, 24, 10. Divertitzeko gaia arratsalde honetan, honetan.
Ziako denbora daukagu. Lehenengo kaletik deustu bost bederatzi, hirugarren kaletik Izultzar bost 0-3, eta laugarren kaletik Itsasoko amak ziagogia estrigorretik emon da gero, eta zuzendu eta gero, 5 minutxu eta 29 segundu. Tenemos los tiempos de esta primera ciaboga. Por la calle 1 Deusto 509, por la calle 3 Izultza 503 y por la calle 4 Itsasoko ama, después de dar la ciaboga por estribor, rectificar y volver a dar la ciaboga bien, un tiempo de 5:29. Esan bebai, lehenengo bilen denborak bai Izultza eta bai Deustu denborak aurreko txandan egon dira zen denborak baino hobiak dira zela. Eta horita movimentu egin, baina honar movimentu behar zen. Horre erroratu Baila, baila.
ziago gau bemondabe traineruak ikusi alizan duzu modura, eta olatuen ganean, hor ikusi dugu Deustur eta izuntzak eukea leiza politxanen ziago gara sartzeko. Denbora ofizialak honek izan dira. Lehenengo kaletik Deustuk, 10, hirugarren kaletik izuntzak 10-0-7, eta laugarren kaletik itxasoko amak 10-55. Beraz lehenengo ziagogan lez, etxeko mutilak segitzen dabe estropada buruan, 10-0-7ko denbora horregaz. Esan bai, honek hiru traineruak, KRF bat ligatuak dira zela, eta asteburu honetan, hirurak egongo dira zela Orizoko estropadan lehizan, uztailak 15an, arratzaldeko 7:00 aurrera. Eta izuntza arratzaldiak antolatzen daben El Correo BBK ikurriña, ARF bat liga horretakoa bai, aurten uztailak 30an ospatuko da eguerdiko 12etan. Tenemos los tiempos de la segunda ciagoga, esta segunda tanda, por la calle 1 Deustu 10-10, por la calle 3 Isunza 10-0-7 y por la calle 4 Itxasoko Ama 10-45. Por lo tanto, y tal y como pasaba en la primera ciagoga, sigue encabezando la tanda la trainera local Isunza. Ofizioa desafio bihurtu zan, Kantauri itxasua, Lauzoro ezin ziria falta Lekitxoko portuan. Bainarik ez danaren, inoz ez dugu azten, nondik gatozen. Popadan kili-kili jaktripan erremua goizaz, galtzen bederto ikasten da sasoi ilunetan. Iserditak daztan da eindako itxasua, balada hartu zu olatua. Etorkizuneko uberia, itxiko uari mila, estrepuzara eta gure taupadia. Hiperdiko zauriak itxiago erreten dau, posta honetan. Negu botzak epelenak bihurtzen dira kuadrillan. Pasioa ulertzeko teinka eixulek itxarren. Chevy
Estrepu zarata gure taupadia. Hirugarren kaletik Izuntzak 15-35 eta laugarren kaletik Itsasoko 16-18. Beraz ba, etxeko mutilak, lekitzarrako mutilak, estropada burua jarraitzen dabe, 15 minutuko eta 15 segunduko denbora horregaz eta 6 segunduko aldiagaz. Tenemos los tiempos de esta tercera y última ciaboga. Por la calle 1 Deustu 15-41, por la calle 3 Izunza 15-35 y por la calle 4 Itsasoko Ama 16-18. Por lo tanto, sigue encabezando la tanda la trainera local con ese tiempo de 15-35 y aventajando en 6 segundos a la trainera de Deustu. Trainerua ja heldu gara heltzen eta lehia gogorrian datoz etxeko mutilak eta Deustoko mutilak handia irabazteko helburuagaz. Ia jartzen dan etxeko mutilak etxin dauzela eta animatzen duzen. Azkan txampan sartuta traineru izak, olatu dagaz, hor ikusten duguz. Eta azkan txampan traineru izak. Txalo zaparra bat erraldari zentzako. Ja, Izintza. Ja, Deustu. Beraz, ba, etxeko mutilak erundabek txandia. Eta amendako Santurtziko mutilapen azkaneko txampan. Gaur ez beharra eukidabe eta ziagobi eskriborretik emon dabe, baina euro lanabe txalotzeko bada. Txalo handi bat eguntotzako be. Haren bihotzaz nola esan, zer dun. Ja, Santurtzitzako be, beraz, bigarren txanda hau be amaitxu dugu, eta
Eta mesedez, ohorezko txandako traineruak, lehenengo kaletik Kaiku, bigarren kaletik Bermio, hirugarren kaletik Zierbena, eta laugarren kaletik Ondarru, hasi hurbiltzen irteerara.